Ondarrean, sakur galdu baten zaunkak elearen amets zarotik iratzarrarazi gintuen, eta Elizako zeinuek bi kolpe tinko jo zituzten. Itzultzea erabaki genuen, zeinek bere aixolbe urrunetara. Martzo gauetako estitasunak gatibatzen ninduen, eta treneko bilete bat erosi behar nuela gogoan sartu zitzaidan. Beti hobe sentitzen nintzelako noranaiko bilete bat zakelan. Errabia hori zerk hasi zidan enekien, hor oskase gainean. Ene gogoa egaldatu zen ziuntan, hilabete pare bat lehenago Frantzia bere horretan zehar egin nuen bidaiaren astarna mentalera. Irudiz, aitzinetik ezagutzen ez zuen gizon batekin solazean bermatu zemasteak kosmopolitan irakurtzen zuen. Astotik oiarrera pasatu nintzen, frantsesek naski alderantziz egiten zutela azpimarratze beharrik ez nuen. Treneko anderearen aldeari berriz bihurtu nintzaion, eskuartean zeukan aldizkariaz gain, jargian erdi irekirik Femme Actuel ikus nezakeen, mehatzeko 5 erregimen proposatzen zituela. Ez daukat nere burua klo leloutzentzat, baina gizon eta emaztearen ibilaldia konta diezazuket. Agian nahien aditzen inpudikotasun publikoak naizen erabea inozen eta inarrozi zuelako. Emaztea, zioenez, dibortziatua zen, 2 haurrandiren ama, sesi nezakeenaren arabera gizona alaber. Geltoki erraldoi hartan, bakoitzak bere aldetik sartu zen bagoian eta elkarren ondoan plantatu zirenean, ea maitaleak ziren eskatu nuen nirekiko, bidaia osoan galdeari erantzun finkorik aurkitu ezinean.